Jaurlaritzaren eskumenen baitan 1,5%raino igo zitekela. Horretarako, estatuaren aurrean, planteatu egin beharko litzatekeen negoziazioa, eta hortik 400 milioi gehiago lortu litezke. Eta gure marragorria da, pasaren urteko kopuruei gutxienik eustea. Eta gero jakina aurrekontua banatzerakoan, pertsona, guk hori esaten genuen, eta esaten dugu orain, pertsona erdimuina jarri behar da, niretzat, sinesgarritasun handirik ez dauka, beraz. Hori izan edo bestea izan, nik uste berari interesatzen zaiola horrela planteatzea. Realitatean da, krisiaren aurkako greba eta batez ere eskakizun zilegi multzo baten aldeko greba deialdia da. Bihurtzen ari da espektakulu tamalgarria. Agertzen dira orain nolako grabazioak eta argi agertzen da erasorako, hau da, funtsik gabeko erasoaldia agindu zutela, helburu argirik ez dagoela eta oraindik kontuak argitu gabe, luzeegia da. Nik ez dut uste olako kasuetan onargarria denik horren luze izatea,